Euskal Herrian bada auzo txiki bat, Zabaleta izena duena. Han, urtero ospatzen dugu Gamusinoen festa. Handiok eta txikiok ederki pasatzen dugu arratsaldetik biharamoneko goizera arte luzatzen den jaialdian. Sentimorik ere gastatu gabe gainera. Zuek ere antolatu nahi alduzue Gamusinoen festa zuen eskolan, auzoan edo herrian? Astindu irudimena eta aurrera, ez da eta plantxarra. Uda berria, udazkena, edozein urtero da aproposa Gamusinoen bila joateko. Baina zeru oskarbiaz gehiago disfrutatzen dugu. Zabaletan arratsaldean biltzen gara. Kanpin dendak plazaren bueltan muntatzen ditugu lehendabizi. Bertan gordetzen ditugu lozakuak, linternak, zartaginak eta gainontzeko tramankulua. Behin kanpamentu antolatuta, jolasen txanda da. Arrautza eta saku lasterketak, aulkidantza, fandango eta kalejira, jolasean eta dantzan aritzen gara gozetu arte. Afari merienda egiten dugu orduan. Denok ekatzen dugu zerbait etxetik. Batez ere, patata tortillak izaten dira pila eta pila. Ez da falta izaten ere postro gozorik, Konturatzerako ilundu du. Iritsi da momentu magikoa. Gamusinoen bila joateko unea. Gamusinoak zer diren, ez dago oso garbi. Basoan bizi diren izaki misteriotsuak omen dira. Handiak, txikiak, urdinak, gorriak, 4 eta 7 begiduna. Irudimentsuenek bakarrik ikus ditzakete, ametsetan bereziki. Gamusinoen bila joan aurretik taldean biltzen gara denok, eta arauak adosten ditugu. Guztiok elkarrekin joan behar dugu, bidean inorez galtzeko. Eta eskolako gelatan bezala, taldeko arduradunak izendatzen ditugu. Haiek izango dira gidariak eta animatzaileak. Eta bozgorailuak lagunduta, oihuak, irrintziak eta kantuak tartekatuko ditugu. Gamusino! Non zaude! Gamusino bat! Gamusino bat! Bi Gamusino! Hemendik lagunok urratsak ikusten ditut! Behienak dira eta! Eta kakamokoi otxoeri? Usaindu, ea Gamusinoarena den! Txakurkaka da! Kontu, zapaldu gabe! Zartagin eta lapikoak kollarez kolpatuz, zalaparta sortuko dugu. Zaratarekin ateratzen baitira Gamusinoak euren gordelekuetatik. Linternak oso garrantzitsuak dira. Ez bidea argitzeko bakarrik. Gamusinoren bat topatuzkero, argia haien begietara zuzentzeko ere bai. Horrela bakarrik lor baitezakegu Gamusinoa, estatua bezala, geldi geratzea. Auzoko bihurrienek urtero, txantxaren bat prestatzen dute. Eta edozein trapurekin mozorrotuta, ez ustean harrapatzen gaituzte ibilbideko txoko eskuturen batetik. Eginez! Sustoaren ondoren, barre algarak! Trikiti panderoen doinuak eta ilargiak lagunduta egin dugu itzulia. Erreka gurutzatu, sasien gainetik salto egin, esiak pasa eta basoko txoko ugari miatuta, kanpamentura bueltatuko gara. Lotarako ordua iritsi da. Kanpin dendatan sartu eta lozakuen goxotasunean berriketan arituko gara. Loak hartu arte. Ametxetan ere agertzen dira Gamusinoa. Eguzkiaren lehen printzekin esnatuko gara. Txokolate beroago salduta, tramankulu guztiak bildu eta etxera goaz. Honegin eta gora San Fermin! Aio, Gamusino! Laster arte! Etxera doan trama
abiatu gara. Ilundutakoan plazan egin dugu zita, zartagina eskutan guazen denok mendira, txoko guztietara begira. Gamusinoak gure zain dira. Gamusinoen bila, zeruan izatila, hilarria guri begira. Astindu zartagina, zabalongi begira, adi-adi bimelaria. Guazen denok linterna gorra begira. Bai, kutsu honetara. Noa, katxi porreta! Apo arata. Atxek jarraituz lerroan goa zurduri, esku eman ez aurrekoari. Itzal handi bat soma